Kaixo, badakizuenez, hau ala izan jolas bat. Da tenete bat, azufre batekin, ez? Kaixo azufritxo. Bueno, eta da hor redstona. Ardun, tenetiak ikusten badu redstona nahi gabe, hori gertatzen da. Eta orain, ikusiko duzue, zer gertatzen den ez badu ikutzen. Eta oso bila da. Bueno, ikutu indu barkatu. Barkatu egiten mesedez. Eska muitu behar dut. Kontu ze? Vale. Eta orain ez badu ikutzen. Eta maten badiot guztuz ikutuko. Bueno, ikutu indu, baina ez baluke ikutuko. Honeaino pasako litake. Hoi gertatu gabe, bale? Osea, gertatuko litake hau. Jo, zaila dena, oso zaila gila zen. Mira. Hau izango litzake gertatuko. Bueno, hau zaila da. Zaila gila. No? Engo luke, pum. Eta dena espletako dugu litzake. Pues, gaur rengo deu. Hori baina zailagoa. Vale, imposibilidad de matar nunes. Yo, manejoa, vale. Retoke batzuk egingo dizkiot, guantxe gatoz. Ba, bueno, ikusi zutenez gaizkin dut, vale. Bueno, onditxe indut, pasalizateko. Bai, ikusten duzutenez, baina iru, eta iru. Bueno, indut, hoi dena sorbitu zentzat izan da, segundu bat edo milisegundu bat, baina netzat denbora asko izan dago dena reponitzea. Bueno, orduan, honekin ez. Egingo bazenuke ondo, teako litzakeola. Ta ez litzaieke zer gertatuko. Orduan, guen ingo dut honekin. Con el puño. Kuste zutez? Oso zaila da, ematen dunez, erresa da. Ez! Korri! Jun! Vale, eskerrak. Bueno, ez du reponitzeko, vale. Ez importa. Baina eske, oso zaila da, Probatu zuen nahi bazute. Baina kontu zibili, Ez! Korri! Area! Bueno, gero egingo dut munduan berriro gozoan bat, baina ez da hola engo, bale? Bale. Hortu nago izango litzake, pum, horre batako dut. Bale? Eta ikusi duzutenez, salbu galditu da. Aio! Bueno, itxain. Aio!